Kaixo, eguerdion, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Azalera bideopodcastera. Badakizue magazin honetan lantzen dugula astero eskualdeko egunerokotasuna, gehien bat udalerrika gai nagusiak direnak, eta horretarako gaur badaukagu gurekin Ainhize Gaztaka, berarekin mintzatuko gara, badakizue, Laudioko alkatearekin, baditugu gainera gaur galdera zerrenda luzea egin diogu, ea zenbat denbora apurtzen diogun, eta gero izango ditugu ondo etorri elkarteko bi kide, euren lana eta jarduera ezagutzeko. Orduan, ez gara gehiegi luzatuko, berehala hitz egingo dugu Ainhize Gaztakarekin, eta esan bezala, apur bat, Laudioko diagnostiko politikoa egingo dugu. Eta aipatu bezala, hemen daukagu Ainhize, zer moduz? Ondo. Ondo? Mila esker gonbidapenagatik. Bai, bueno, ez dakit gero zure baitan horrela pentsatzen duzun, baina bai, bai. Esan behar da. Bai, hori da. Orokorrean hasten gara nahiko maldan gora elkarrizketa, baina gaur egingo dugu, gero izango ditugunez, malda gora eta malda behera, galdera batzuk. Hasiko gara apur bat lasai, pasa den astean Kontatu. iragarri zenituzten. Nolabait zerbitzu merketzeak Aldai plazan dagoen aparkalekuan. Eta, galdera da, zerk motibatu du hori eta nola egin duzuen? Kontua da, merketzea suposatzen du, baina tarifa aldaketa bat berez da. Egia da, herri honetan arazo bat daukagu. Arazoa, aparkatzeko arazoa, berezkoa da, herri askotan gertatzen dena. Eta, nik bai pentsatzen dudala, neurri ezberdinak hartu behar direla, ez? Baina hauetako bat, daukagun aparkalekua antolatzea izan behar du. Gainera, gogoratzen badugu edo egiten badugu, ez? Atzeraka historian, parkin hori udalak, eraiki zuen, eta bertan ditugu 200 eta piku aparkaleku, eta normalean ez daude beteta, ez ditugu erabiltzen. Eta gainera egiten ditugun egonaldiak dira laburrak, epe laburrekoak. Orduan, gure planteamendua zen, jode, edozein neurri hartu baino lehen, hori bete behar dugu. Eta bete behar dugu egonaldi luzeekin, eta, rotazioa kalean egitea. Orduan, egia da, harremanetan jarri ginen, enpresarekin, eta planteamendua izan zen, erabilera gehiago bultzatzen dituen neurriak ezartzen baditugu, ekonomikoki ere bideragarriagoa izan daitekeela. Orduan, egia esan, ulertzeko bidea egon da, eta bide interesgarria izan da, eta horrela lortu dugu, 24 ordutarako, 2,50 € ordaindu ahal izatea. Ondo, eta aipatu duzu bidea, lagunak erreztea, Enbak, Iberia enpresak, hilabete luzeko greba izan du, langileek egin dutelako, zabor pneumatiko bilketaren, zerbitzuan, hori greba luzea egin dute eta konpondu da, lan gatazka hori. Hitzarmen berria sinatu dute, ez dakite udalak zerbait esaterik daukan horretan edo ze esku hartze berezirik izan duen, gatazka horretan. Nik uste dut poztekoa dela, ez? Lan gatazka bat adostasun baten, burutzen denean edo amaitzen denean, orokorrean poztekoa da, eta nik uste dut kasu honetan, langileei eta euren arteko, dinamikei, erreparatu behar zaie eta beraiengan arreta jarri. Egia da udalak bidelagun izan direla eta akordioaren negoziazio horretan, parte izan garela, baina protagonismoa beraiek eraman behar dute. Eta, beste esparru batera salto eginda, egin dituzue, auzo ibilbideak, ez? Parte hartzerako nolabaiteko bide hori ireki duzue. Ze ekarpen, agian azaldu labur bada era, Zer izan den, ez, zertan datzan hori, eta, ze ekarpen egin dizu ekimen horrek. Ba, beitu, aurten, dato bezala, dato historiko bezala, 20 urte betetzen dira herrian auzo asanbladak ospatzen direla. Argi eta garbi gurea den zerbait da eta propioa dira asanbladak. Legegintzaldi honetan bai, ahalegindu garena da auzo asanblada hauek, eguneratzen gure gaur eguneko egoerara, ez? Eta pentsatzen dut nahiko osasuntsu eta parte hartzaile eta indartsu heltzen direla 20 urte betetzera. Eta aurten egin dugun ekarpena edo planteamendua eta balorazio positiboa egiten dugu, de hecho, izan da auzo asanblada baino lehen auzora gerturatzea. Gure udaleko ekipo teknikoa eta politikoa bertaratzea. Horrek nolabait ahalbidetu du, ba, auzokideekin egotea lekuan bertan, ez? Eta azalpena ematen dizute lekuan bertan, eta bestelako errealitate bat eta jakintza bat asumitzen duzu. Iruditzen zait oso ariketa interesgarria. 300 ekarpen jaso ditugu osotara, baina ere asko beste hausnarketa, bigarren hausnarketa bat dago hor, eta iruditzen zait oso sakonagoa edo ere interesgarria, ze azken finean egia da komunikazioa gerturatu nahi dugula, baina nahiz eta auzo asanbladan, batekotasuna eta gertutasuna egon, badira kasu asko ez direnak edo etxetik ateratzen edo auzotik ateratzen eta ez direla udaletxera gerturatzen. Orduan, udalak ezin du jakintza izan, ba, errealitate horienaz, ez? Orduan, udala gerturatu denean auzora, bestelako ezagutzen ez zituen errealitate batzuk ikusteko aukera izan du, eta hori oso interesgarria da. Eta, <clears throat> beste, bueno, azken hilabetetako beste esku hartze garrantzitsua izan da, Laudioko kiroldegiarena. Bai. Zeintzuk dira, ez da esku hartze bakarra, esku hartze Bai, anitza da, hori da. zeintzuk dira horien helburuak? Ia, aurten bi obra handi egon dira kiroldegian, alde batetik udan amiantoa kentzeko obra egin genuen, eta orain, argiteria aldatzeko obra egiten ari gara. Gure asmoa zen dena udan, kiroldegia hilabetez ixten da, abuztuan ixten da, eta gure asmoa zen, ba, bertan dena egitea, baina ezinezkoa izan da, ba, amiantoaren obrak baldintza batzuk bereziak ditu, ezin duzu konpartitu, ez? Ezin da lanean egon, bertan, ari diren bitartean. Gero ere mantenu orokorrerako denbora bat, behar genuen, eta ezinezkoa izan zen. Orduan, egia da, ba, gure bigarren aukera zela neguko, oporraldian egitea, baina hori ere, ba, azkenean agenda arazoengatik ezinezkoa zen. Eta zoritxarrez kurtsoan zehar egin behar izan dugun obra da, baina pentsatzen dugu benetan merezi duela eta, bueno, pues, kiroldegiak behar duela, ez? Eragozpenak sortu dizkiegu, kirol taldeei, eta mugitu behar izan dira lekuz, ba, batzuk, jokei, egitera joan behar izan dira gardeara, bueno, pues halako aldaketak, ez? Baina pentsatzen dut eta espero dut eragozpen hauek, Pues saria merezi izatea buelta, izatea. ez? Bai. Eta, orain beste azpiegiturari buruz, mintzatuko gara, Laudio Antzokia. Omniak, udalbatza batean, aipatu zuen, 97%an, garestitu dela obra, eta agian, bueno, hau, euren ustez, gehiago garestituko zela ikusita, hausnarketa bat egin behar zela, ez dakit nola ikusten duen udal gobernu taldeak, antzokiaren egoera. Bueno, udal taldearen, balorazioa da, argi eta garbi lehenengo helburua dela antzokia egitea. Antzokiaren obra ez da erreza. Antzokiaren obra, ba, teknikoki oso konplikatua da, eta bueno, ba, bere zailtasun bereziak ditu, ez da, ohiko obra baten, ba, egitura edo daukan, bat, ez? Bai, hasierako mikropilote horiek Bai, hori, jarri bai. izan beharra. Bueno, baina, zalantza barik, gure helburua da, ba, orain dela urte pila dugun eskaerari erantzutea eta obra amaitzea, eta ahalik eta antzokirik onena izatea, ba, baldintzarik, onenetan. Eta antzokiari lotuta, nolabait, ze antzokiaren irisgarritasun lanek badute zerikusirik ere, Laudioko ambulatorio berriarekin, hor, zenbait esku hartze abiatu dituzue <clears throat> irisgarritasuna bermatzeko, nola doa edo zeintzuk dira helburuak? Bai, <coughs> egia da antzokitik oso oso gertu ambulatorio berria izango dugu eta Osakidetzaren arabera, ba, 2026garren urteko hasieran martxan, egon daiteke. Orduan, horrek erabat eragingo du auzoan, auzoa ezberdin, ezberdin funtzionatuko du, ambulatorioaren, zera, irekieraren ostean. Horretarako egin ditugu, ba, Halako jardunbide desberdinak, ez? Alde batetik, ez bada hilabete honetan hurrengoan, depende gabon jaiak, Altzarrate zelaiaren ondoan, 80 aparkaleku, 80 plaza izango dituen aparkaleku bat eraikitzen hasiko gara. Suposatzen da, bueno, nahi du anbulatorioari nolabait lagundu eta baita auzokideentzako ere. Esan bezala ere, antzokitik anbulatoriora, hor bide horretan oraindik oinezkoentzako eskailera batzuk geratzen dira. Eta horretarako edo hori salbatzeko, gaur egun jadanik, obra ikusi daiteke eta igogailu bat, bigarren tren geltokitik anbulatoriora bigarren igogailu bat egongo da. Eta aparte, eta bueno, ja obra horiek amaitu dira, Bizkaibusen parada izango dugu anbulatorio ondoan. Parada hori martxan jarriko da anbulatorioaren irekierarekin batera. Dena den dago, dena dago prest. Falta den gauza bakarra da markesina, etortzen denean dela klink, jarri eta listo. Eta, bueno, kultura azpiegitura bati buruz ere mintzatzeko, azaroaren 26an egin zenuten, Laudioko Kultura Etxeari buruzko, bilera bat, zer azaldu zenuten hor? Bueno, egia esan, esan behar dut azaroaren 26an, ez? Auzo asanbladak zirela ere, eta ni erdiguneko auzo asanbladan nengoen, orduan ezin dut lehenengo pertsonan hitz egin, baina egia da, azalpenak ere, eman ahal ditudala, ez? Eta bertan, bueno, orain arte obraz hitz egin dugu beti, ez? Lamusako kulturgune horren, birgaitzeaz. Eta orain hasiko gara hitz egiten, bueno, proposamenaz, hor barruan zer gertatuko den. Eta, horren harira, egin zen, aurkezpentxo hori edo bileratxo hori. Eta zer egongo da, ez? Hori da gakorik handiena. Salto bat emango dugu, orain arte kultur etxe hori ezagutzen genuen kultur etxe hori hein batean atzean utziko dugu eta salto bat haratago emango dugu eta proposamena bada kultura eta kultur sortzailea den, proiektu bat, biak, uztartzen dituen proiektu bat bideratzea. Hau da, alde batetik ditugu kultura eragileak, kultura elkarteak, baina horretaz aparte ere norbanakoak diren, ez, bueno, pues, Ez, modu eragileak edo. pertsonalean, aritzen diren, artistak edo ere badira, ez? Eta espazioa edo lekua izan nahi dugu, guzti horientzako. Horretarako, coworking espazio bat egongo da, elkarteen funtzionamendua edo espazioak erabiltzeko modua konpartitua ere izango da. Eta gero horretaz aparte, hor egongo dira, ludoteka, euskaltegia eta gaztegunea. Eta borroka politikora itzulita, EAJk bere aldetik, udaltzain eta baliabide polizial gehiago eskatu ditu, ez? Segurtasunari lotutako kezka horiek bideratzeko. Zer esan behar duzue esparru horretan? Bueno, ez dut uste asko luzatu behar garenik horrelako, eztabaidetan, eh? Oso argiak izan behar dugu eta zurrunak, eta pentsatzen dut, bueno, diskurtso alarmistek, gehiago, kezka eragiten dutela benetan, lagungarria izan baino, eta zentzu honetan oso argi udaltzaingoa, gure kasuan udaltzaingoa, guri dagokigunez, baliabide guztiak, dituen baliabide guztiak, erabiltzen ditu, eta lanean gaude, herriko segurtasuna bermatu ahal izateko eta gainera koordinazioa ertzaintzarekin. Eta, bueno, orain beste esparru batera joko dugu, ez, Saltoka ari gara. Bai, saltoka, matxinsalto baten moduan. Kasu honetan, hezkuntzan, ez, Latiorroko ikastetxeak, bueno, ba, nolabait salatu zuen, ez dutela atezainik, pero claro, atezainak, zera ardura gehiago ditu eta eginkizun gehiago ditu. Baina uste dut gutxi gorabehera bideratu duzuela egoera, ez? Beno, hemen gertatzen dena, orain, zerbitzua betetzen ari da, eh? Kontua zein da? Bueno, batzutan, oso konplikatua da eta niretzako, hein batean harrigarria bada ere, iruditzen zait harrigarria dela eta horrela ez lukela izan behar, baina errealitate bat da, administrazio publikoak batzutan, lanpostu batzuk betetzeko zailtasunak dituela, ez? Eta hau adibide on bat da. Hau baja egoera baten, Zerbitzua bermatzeko, ba, beste lanpostu, osea, beste kontratazio bat egin behar duzu, eta listo, ez dauka zer gehiago, ez? Ba, baja hori kubritzeko bosgarren pertsona dago lanean momentu honetan. Oso adierazgarria da, eta benetan, ba, bueno, pues, iruditzen zait, administrazio publikoak kontratatzeko dituen arazoak kasu batzuetan, adierazten dituela. Osea, kasu honetan, berez arazoa ez dela ez politikoa ez ezer, baizik Ez, eta ez, gainera kontrataziorako arazoa. Politikoki gure interesa da betetzea eta ez egotea inolako problemarik, ez? Baina, bueno, ba, zailtasun batzuk ere izaten dira batzutan. Eta orain Gabonak ate joka ditugu, eta uste dut zenbait berri, bueno, bai, berritasun sartu dituzuela zera egitarauan, ezta? Bai, egia da. Ba, abenduaren 19an argiak piztuko dira. Argiak pizterakoan, ba, bueno, txokolata eta halako giro gozo batetan egongo gara, eta, abesbatzekin batera gabon kantak abesteko aukera izango dugu, eta piztuko diren argiak ezberdinak izango dira aurten. Hau da, bueno, orain arte gutxi gora behera beti estilo berdineko argiak izan ditugu, orain, hemendik aurrera, ba, beste batzuk ikusiko ditugu, eta gehiago izan nahi du, zentratu, ba, indartu komunitatea egiten duten lekuak auzoetan, ba, plazak edo jolas parkeak, ba, bueno, ba, horiek pixkat, indartu, ez? Eta gainera sortuko da argi tunel bat, parkean, eta horrek eramango gaitu Olentzero eta Mari Domingiren etxera. Abenduaren, oker ez banago, abenduaren 20, 21, 22 eta 23an, aukera izango dugu Mari Domingi eta Olentzero bisitatzeko kultur etxean, parkean. Eta, bueno, aparte, ere, gainera, abenduaren 21ean uste dugu menditik ibiliko direla eta beraien bila joateko aukera ere izango dugu. Horretaz gain, por supuesto, ba, Olentzero eta Mari Domingiren kalejira, cabalgata, eta, bueno, kale animazioa ere izango dugu, eta urtarrileko umeentzako pina be bai. Eta, Olentzero eta Mari Domingi aipatu ditugula, zer da Laudioko udalaren, zerrenda, zein da? Aurrekontuei begira, ze ja 2026a ere, ia hemen daukagu, eta ez dakit aurrekontuak osatzeari ekin diozuen, edo Bai, hala da, eta laster aurkeztu nahi ditugu, hori da gure asmoa. Eta pixkat, ba, bueno, egia da legegintzaldi amaieran ere bagarela, ez? Ja ari gara, ba, fase bateri amaiera ematen, eta aurrekontuetan hori ikusiko da. Nolabait, proiektuen amaiera, pues, burutzeko azkeneko fasean, baina baita ere pentsatzen dugu ja proiekzioa izan behar duela eta garapen, herriak ez du inoiz gelditu behar eta eboluzio horretan jarraituko dugu eta, ba, aurten adibidez proiektu berri bezala herribusa edo auzo taxia izango ditugu eta baita, Landaluze auzoan, ba, hausnarketa prozesu bat irekiko dugu, ba, zentro sozial bat edo, bueno, pues, auzoaren beharrei, erantzungo dion espazio baten inguruan hitz egin ahal izateko. Oso ondo, bueno, ba, mila esker Ainize, uste dut, ja aurten ez dizugula berriro konpromiso hau eskatuko eta hemen eseriko. Hortaz, mila esker, egin dituzun, bisita anitzengatik eta, tamalez esan behar dizugu hurrengo urtean ere deituko dizugula. Ba, etorriko naiz. Bale, ba, mila esker. Eta orain tartetxo txiki bat hartuko dugu hurrengo gonbidatuak, hona etortzeko, eurak dira ondo etorriko elkarteko kideak. Eta bueno, euren, lehen esan bezala, euren lana ezagutzeko baliatuko dugu elkarrizketa. Eta orain bai, orain gurekin baditugu bi gonbidatu, ongi, bueno, ondo etorriko gonbidatuak. Bueno, eta eurek hitz egingo digute, ba, egiten duten lan zaila eta eskuzabalari buruz, ze lan egiten dute bereziki, ba, kale egoeran dauden herritarrekin <clears throat> eta bueno, ba, errealitate horri buruz mintzatuko gara Haizea Urquijorekin eta Garazi Bildarrairekin. Eta bueno, ba, lehenengo galdera nahiko erraza da. Zer da Ondo Etorri elkartea, nola sortu zenuten, zergatik? Bale. Bale, ba, Ondo Etorri Laudio Harrera Herria da como izen osoa. Sortu zen Laudioko bizilagun talde baten eskutik, somatu genuelako gure kaleetan gabezi berri bat. E, ere bai dator 2024 lau urriaren, a ber, barkatu. 2024ean egin zen Euskal Autonomia Erkidegoan zenbaketa bat, ea zenbat pertsona zeuden kale egoeran, eta Aiaraldean egin zen zenbaketa Laudion, zenbatu ziren 15 pertsona inguru, baina zenbaketa egin zenetik hona esan daiteke zenbakia bikoiztu dela. Beraz, Ondo Etorri sortu da egoera berri honi pues, Bai, erantzuteko edo, bai, ez? erantzuteko, eta gero, bueno, helburu bikoitzarekin baita ere, ze bai ikusten ari garela narratiba arrazista baten hazkundea gure gizartean, eta ere bai horri aurre egiteko, basikamente. Eta, bueno, aipatu duzue, Ondo Etorri Laudio harrera herria dela, baina tamalez, esan beharra dago, badaukazue harremana ere beste herri batzuekin. Orduan, nolabait diagnostiko bat egin dezakezue, gainetik aintzat hartuta ez zaretela erakunde bat, eta lan boluntarioa dela, eta bar, nolabaiteko begirada orokor bat egin dezakezuela fenomenoaren inguruan ez? Ez dakit zein den, gaur egun kalean bizi den jende horren errealitatea, zein egoeran bizi diren, nola ikusten duzue zuek? Bueno, a ber, osea, pertsona bakoitza da mundu bat, bakoitza bere historia berarekin dakartza, hori guztiak badakigu, baina bai dituztela como gauza batzuk aman komunean, eta bai ikusten dugula, adibidez, pues, bai etorri direla familiak, baina bueno, guk gauden jendearekin gehien bat dira gizon gazteak eta Afrikako iparraldekoak, osea magrebiarrak direnak. Gero beste zenbait gauza dituztenak aman komunean da hizkuntza, osea bai dituztela arazoak hizkuntzarekin, baina esango nuke guztiak edo ia guztiak daudela EPAN, gaztelania ikasten edo Laudion edo Amurrion edo Bilbon, gainontzekoak igual ez, baina hori, beraien egoera igual delako apurtxu bat zailagoa eta kurtso honetan ezin izan direlako sartu. Emozionalki, pues, karga handiekin datozte, bakarrik sentitzen direlako, jo ke se. Osea, ere amankomunean daukatena da, ba, egoera zail bat bizitzen ari direla eta <clears throat> hor sortzen den, ba, guzti hori, bai, sentimenduen kudeaketa eta bai. Eta, claro, aipatzen duzuen errealitatea, nik uste dut herritar talde batentzat handiegia dela, gaur egun ematen du erakundeentzat ere handiegia dela, edo behintzat ez direla, ez, nolabaiteko erantzunak prestatzen, arrazoi asko direla medio. Zer egiten du Ondo Etorrik horri aurre egiteko? Aintzat hartuta zuen baliabideak ere urriak direla, herritar talde bat zaretela. Bai. A ber, ba, holan, zer egiten dugunari buruz, bueno, lehen gustatuko litzaidake esatea agian, instituzioei gertatzen ari zaiena dela, ba, negatu nahi dutena, nahi dutela gertatzen ari dena, osea, migrazioaren egoera geroz eta handiagoa izango da, eta egoera hau ez da atzera bueltatuko. Eta honi aurre egiteko bide bakarra, ba, aurre egitea da eta medioak jartzea da. Eta honi, ba, benetan, ba, problematika, ba, ba, kudeatzen hastea. Ez dabiltza hori egiten eta ba, hori, negazio fasean daude, orduan. Eta horretaz aparte, ba, zer egiten duguna izango litzateke, ba, arropa eskaintzen diegu, janari beroa astean behin, eta gero ere, ba, arropa garbitzeko garbigailua eta lehorgailu batzuk jarri ditugu hor Bekon, eta ba, bertan, ba, bertara joan daitezke, ba, arropa garbitzera eta behar dutena, ba, egiteko. Eta, bueno, gero behar emozionalei dagokionez aipatutakoa, osea, igertzen dugu beraiek badaukatela ba, entzunak izateko nahia eta beharra, eta be bai, herri honen parte edo, bueno, Aiaraldeko honen parte Komunitatearen parte sentitu nahi direla. Eta hori, bai sareak sortzeko beharra ere badaukate, eta ba, hori pixka bat horrekin, ba, beraiekin harremanean eta beraiekin egonda, ba, behar hori ere erantzun txiki bat ematen saiatzen gara. Bai. Hori, bai, jakinda ez garela ez da instituzio bat, ez da talde, como, ez daukagula baliabide ekonomiko handirik, osea, gure poltsikoetatik ateratzen da dana, bai, hasiko garela eta hasi gara, pues, zenbait gauza egiten, dirua lortzeko, ze Haizeak esan duen bezala, osea, guk ezin ditugu, como, beraien behar garrantzitsuenak asetu, direla, pues, etxebizitza, lana, hezkuntza edo ikasi nahi dutela, osea, bai egin dezakegula akonpainamendua eta beraiekin, prozesua izan beraien, bizilagun, eta hori, ez dela duina ere ez, astean behin afari bero bat izatea. Eta ez dela duina ere ez, ezin direla, dutxa bero bat ezin dutela hartu. Osea, gehienetan dutxatzen dira edo garbitzen dira edo herriko iturrietan, edo, ibaian, edo ezin dira garbitu orain neguan, pues, eta hori, esan duena Haizeak, gure lana pues, izaten da akonpainamendua eta beraien lagunak izatea. Eta aipatu dituzue erakunde publikoak, zer izango litzateke eurak egin dezaketena? Ba, a ber, herri mailan lehenengoko gauza ba eskatzen duguna eta uste dugula beharrezkoa dela eta premiazkoa lehenbailehen egitea izango litzateke errolda soziala eskaintzea. Badaudelako, ba, Bilbon, kolapsatuta, oso zaila delako lortzea, ere horren baitan, ba, negozioak, sortzen ari direla, eta azkenean errolda sozialik gabe ez daukazulako, eskubidea, Zerbitzu bai, zerbitzu publikoetarako. publikoetarako, orduan, osea, hori izango litzateke lehenengoa eta ez dut uste hain zaila denik, baina hori, ba, hori izango litzateke lehenengoko beharra, eta urgentziazko zerbait dela esan nahi dugu, eta lehenengo pausu horretan trabatuta geratzen bagara, beste guztia ezinezkoa da. Orduan egoera ez da hobetuko inoiz. Gero ere, ba, etxebizitzak beharko lituzkete, hori ere, ba, badakigu ere beste pausu bat dela eta zailagoa agian edo dena delakoa, baina hori beharrezkoa da eta, giza eskubide, oinarrizko giza eskubide bat da eta, aldarrikatu behar dugu, baita ere, larrialdi aterpe eta eguneko zentro gehiago zabaltzea, eta ba, hemen ikusita Aiaraldeko egoera agian ere, ba, horretan lanean hasi beharko lirakete. Gero baita diskurtso arrazistei aurre egitea. Osea, ezin daiteke diskurtso arrazistak, pasatzen uztea, osea, instituzioetatik, posizionamendu, zehatz bat eduki beharko lukete eta, ba hori, jarrera arrazistarik, ba, ez ez onartzea. Eta gero, horrekin agian, hezkuntzan, Bai, hezkuntzan ba, jarri beharko genuke fokoa ba, hezkuntza antirrazista bat eskainiz. Aipatu duzue arrazismoaren aldagai hori, badirudi zenbait sektore politikok eta hedabidek sustatzen dutela, ez? Nolabaiteko halako narratiba bat, ez? Zera, segurtasun arazoak horiei lotuta, zein irakurketa egiten duzue zuek, horren inguruan? Bai ikusten dugula hau da como meloia. Osea, hemen dagoela arazo handiena. Eta ez dugu asko luzatu nahi, ze eske da para otro podcast, baina bai usten dugula bizitzen ari garela une kritiko bat, arrazismoaren hazkundeari begira, eta bai identifikatu behar direla errudun como printzipalak, eta bai direla hedabideak edo sare sozialak. Hedabideak, bueno, estatuko hedabideak badakigu finantziatuta daudela, enpresa pribatuak finantziatzen dituztela, eta badirudi estrategi bat dagoela mendebaldean orokorrean, ez bakarrik estatuan, Europan edo mendebaldean orokorrean, eta ez direla egia baten pean aritzen. Osea, lapurretak egon badaude, baina eske egin behar da irakurketa sakon bat zergatik gertatzen ari diren lapurreta horiek. Eta bai apuntatu ditugula como pare bat gauza ulertzeko zelan jolasten duten gure, zelan saiatzen diren moldeatzen gure iritzia edo. Bai, iritzia, eta soziologian dago termino bat deitzen dena moral panic, eta honek esaten digu gizarteak edo pertsonak ez dugula sentitzen beldurra beste pertsona baten edo talde batengan arriskutsuak direlako, baizik eta talde hori delako errazagoa seinalatzen. Osea, eta hori egia da. Edo adibidez ere bai jolasten dute asko kriminologian deitzen den egiaren kriminologia. Eta jakin badakigu adibidez nazionalitatea edo nondik zatozen edo nazionalitatea ez dutela delitu bat aurreikusten. Osea, delitua aurreikusten du pobrezia edo gosea izaten, eske gosea pasatuko bagenu edonork lapurtuko luke, ez? Osea, hori uste dut dela basiko. Eta okupazioaren inguruan, estatu mailan ez da arazo bat okupazioa, eske hori gezurra da, arazoa bera etxebizitzan egiten ari diren negozioan aurkitzen da. Berriro ere, osea, arazo horren ondorioa okupazioa da. Osea, etxebizitzan, egiten duzunean negozio bat, eske okupazioa da irtenbide bat. Osea, eske, basikamente. Eta horren atzean berriro ere badaude, pues, bankuak, enpresa handiak, fondo buitreak, ez dira migranteak. Eske badirudi orain migranteak direla como gure arazo guztien, errudun. Eta ez da, no es justo, básicamente. Eta okupazioaren kontua ez da dator, orain berria den zerbait, ideologikoki, aukera bat dela esan nahi dugu ere, eta etxebizitza ez daukazunean, eta esan dudan moduan, oinarrizko giza eskubidea bat denean, zuk hori lortzeko zure baliabideak erabiliko dituzu, baina zure eskubidea da. Orduan, hau nire puntu pertsonala da, baina uste dut, badaukagula eskubidea etxebizitza edukitzeko eta metodo bat dela. Bai, eta azkenean, osea, uste dut izango dela zelan gauden orain eta ze bide hartzen ari den movida, osea, uste dut seguramente izango dela, gutariko askok, osea, ez dugu beste aukerarik ikusiko. Osea, etxebizitza duin bat behar du edonork. Eta, pues igual okupazioa da horren ondorioa. Osea, ez duzuela mugatzen, okupazioaren, arazoa, nolabait esatearren,. Kalean bizi diren pertsonetara, baizik eta oro har gizarte mailako arazo gisa, ezta? Bai, gero ere, sinestarazi digute arazoa, okupazioaren arazoa gurea dela, eta arazoa agian bakarrik daukate okupazioarekin, ba, dirudunek. Etxebizitza asko dutenek eta fondo buitreak, eta abar. Gero ere agian, hau lurreratzeko Aiaraldean, guk hau prestatzen geudenean, planteatu dugu zer okupatu dute. Hemen okupazioak gertatu dira, baina ze etxebizitza dira okupatzen ari direnak. Ba, eske duinak ez diren etxebizitzak, inork erabili nahi ez dituen espazioak, eta bertan horrela pila bat urte hor inork ikutu gabe egon direnak. Orduan, zergatik bat-batean, norbaitek hori hartu eta ba, erabiltzen hasten denean, denoi egiten digu min, ezta? Espazio publiko hori edo leku hori. Hori ere agian pentsatzeko, no? Pentsatzeko zerbait da. Eta, bueno, zuen jarduerarekin interesa dutenek edo, nola ze urrats egin dezakete zuekin harremanetan jartzeko eta laguntzeko edo parte Pues, hartzeko? eske oso erreza, egiten ditugu Orbekon ostegunero egiten dugu, pues, elkartzen gara, askaria hartzeko, hitz egiteko, tea hartzeko, kafea hartzeko, eta afaltzeko, eta, pues, no sé, baten bat, hurbildu nahi badu, arratsaldeko 7etatik aurrera hor gaude. Gaur adibidez, egingo dira kontzertuak Orbekon, eta aipamena ere bai, Orbekoko kuadrilla osoari, ze, hasieratik, zabaldu dizkigute ateak, egin dugu familia superpolita, guztion artean, eta hori esatea gaur, Orbekon gonbidatuta zaudetela, eta egingo direla kontzertuak, eta, lortzen den diru hori, ondo etorri elkartera, emango digutela, pues, gure gauzak egiteko, gehien bat da janaria elortzeko edo edozer, gauza puntual. Alfikaria edo Bai. Bai. Bai, mundu guztia dela ongi etorria eta animatzea, osea, benetan lana badagoela egiteko eta ba, etortzea. Aukera dagoela. Bai. Bueno, ba, mila esker, gonbidapen horrekin itxiko dugu apur bat, saioa, ze gaur esan bezala Orbeko etxean 7etatik aurrera, izango dituzue ondo etorriko jendea, izango duzue, no, izango duzue ere kontzertuak, ekarpen ekonomikoak, egiteko aukera, eta berez, horren beste, ez dakit, zurrumurruak, zabaltzen duen jendearekin ere harreman zuzena izateko aukera egongo da, ez? Orduan, ba, hortxe geratzen da gonbidapena, Orbeko etxera hurbiltzeko gaur. Bitartean guk, agur esango dugu, gogoratu, hurrengo astean ere, ostegunean, ordu batetan egongo garela hemen, ba, eskualdeko eguneroko albisteak lantzen eta pil-pilean dauden gaiak, jorratzen. Gaur egin dugun moduan, Laudion eta, bueno, ondo etorriko kideekin. Eta besterik gabe, egun hauetan zehar, ostegunera arte, badaukazue aukera aiaraldea puntu eus, bisitatzeko, gogoratu agenda ere hor duzuela asteburura begira, eta, ba, besterik gabe, ondo pasa, eta hemen egongo gara hurrengo ostegunean. Hasta arte, eta mila esker. Eskerrik asko.